Jubilatu eta pentsiotunak denon ahotan dabiltzan honetan, hirugarren adinekoen egunerokotasunari tarte egingo diogu gaurko saioan. Askotan pentsatu ditugu, behin adin batera iritsitakoan, gizon emakumeek ez dutela zerrandirik egiten. Hori horrela ez dela garbi du gaurko gure gonbidatuak, Marimi Ugaldek. Hirurako jubilatu elkarteko lehendakaria da egun, herriko 11 taldetan dabilen emakumea. Jubilatu eta pentsiodunen egunerokoa nolakoa den azaltzeko pertsona aproposa. Kaixo eta ongi etorri, Ireki Kaxa saioaren lehenengo atal hontara. Ireki Kaxa saio hontan gaiak sakonean landuko ditugu, astean gai horietako bat landuz. Lehenengo saio hontan jubilatu eta pentsiodunen egoera aztertu nahi dugu. Eta hortarako hemen Marimi Ugalde dugu, hirurako jubilatu elkarteko arduraduna, besteak beste, ongi etorri. Bestea beste hori da, ongi etorriak eta zuei di eskerrik asko deitzeagatik, eta hemen nazue. Badakigu saltsa guztetako perejila zehala, ez dakit hola eroso zauden, o telebistan... Ez hori deitzei, ez zei bate harritzen, eta ja gainea ez ez gaizki hartzen. Baten batek izan behar du perejila, eta bestela saltsik ez dago osoi nipi, saltsa goxorik ez dago perejilik gabe. Bueno, eskertu behintzat, hona etorri izana, deitu da seitun baietz esan zenun. Bai, seitun baietz. Ez esaten, ez ikasi. Bueno, hori ere batzutan igual importantea. Bai, ikasi beharra dakat, eta ez dakit ja urte ikasiko deten. Onbizte urte bai esaten haituta. Mila behatzen da 40. Urtean jaiotakoa, helduainen jaiotakoa zea. Bai. Lehenengo urtetan han bizitakoa, bost urte bitarten, eta bost urtekin hirura juntzen han bizitza. Hori da. Zure haurtzaroa, nola gogoratzen duzu, ze esango zenuk zure haurtzaroa? Bueno, ba, txiki-txikitan ere, ba, gu bizikinan helduanen, baina ia-ia heldu esate bateako, zati da, behaztiko auzoa, baina helduanetik ondo-ondoan dagoena. Eta hor dunan, gure amuna nola maistra zegoen, ba, hor dun ere beraren ajutekin han, eta antxe ibiltze ginean, bai jolasten, bai ikasten, bai, bueno, bost urte arte ez egitea daukasunez. Eta nola nintzen lehenengo bilo bamonana, ba, bueno, erakutsi mentziten irakurtzen, ba, hiru urteako, eta, bueno. Di guztu, ez? Amona eta bilo bat, bai. Hori da. Gara, gerra ondo, neko urtek iztango zian, ez? Berroi garrun urtean zaio, eta nolako azan egoera zuen etxen? Bueno, pues, ni beti... Hore, badakizu hain goa aurrera penak eta ez, baina nahiko ondo eta gaine oso ondo sentitu nahiz ni txikitan beti, bai. Amonarekin harreman berezia, aipatu dezu, bost urterekin irurara bizitzera jonarren, oporretan juten zinaten, amonan etxea, eta amonak gauza asko eragutsi zizkiztun, idazten, irakurtzen aipatu diguzu. Nolatan zenukan harreman berezi hori amonakin? Pues, amonakin eta izebakin ere, aitan aldetik, izebak eta amonata denak irakasleak izan dira, izan ziren hobeto esan. Eta hor duen, txikitan ikasteko gogoi nola daukazun, eta gainea gu pixkanaka familia ere azitzen zijoan. Eta txiki zeuden bitartean gu zarrenak amonana, eta ni nola zarrenan itzan zazpian aiarre batatik, amonana asko juten itzan. Eta baita ere aurrerean, izeba bakendekan Naparron irakasle zegoena, eta arekin juten itzan, igual kurso osoa behakin pasatzea. Hor, irakaskuntzarekiko arrori txiki-txiki da ikustu zuten, zortzio behatzi urte arte, hemen Tolosako kolegioan Ijas de Jesusen asintzan arte. Tolosan ikasitzen nun, eta gero magisteritza ikasketa egiteko aukera izan zen nun Donostin. Emakume izan dagia magisteritza ikastea, ez litzateko horren arraroa, baina garai hartan, ez ziren, asko izango? Ez, arraro ez zan magisteritzek ikastea. Emakumeak gizonezkoan azan arrarogoa, baina emakumeak ere oso gutxi ginen. Gure kursuan 16 bat edola, eta ez zegoen besterik, goizean 16 horiek, eta ja beste kursorik ez zegoen Donosti osoan. Garrizten eukara zan? Egon zaitez, gogoratzen naiz, Elizana zegoela Santa Teresan edo, bat zeuden beste klase bat, beste 16 batena edo... Ez dira bokazioa zen, ez? Irakaskuntzarako bokazioa. Bai, bat txikitatik hori ikusi nun, eta hor duen bat nik uste sartu zitzaitala barren daño. Ikasketak egintzen nion Donostin, hori iruran hasi zinean lanen lehenengo, eta ondoren andoaingo ikastolako sorrera prozesu hortan ibili zinean. Bai, hor pratikak ere egin itun zean, Adunan eta Hernialden, baina gero ja iruran.
iruran eskola parrokial bat zegoen, eta nola erretorea zeukan aukeratzea, ba, eta ni nintzen irurakoa, ba, neho ni jarri nintzen. Eta gero han negoela, ba, etorri ziren, andoa indikan, nola iriki bertuten ikastola berri bat, aurrenekoa epa inguruko. Gara iura. Ba, gara iura, ba, bueno, momentu hartan ere, esan ziaten, bueno, etorri beharko dezu, zeatik euskera dakienak oso gutxi daude, eta, bueno, aurreneko izango zinak hemen inguruan, zergatik ordu arte, ematen zuten, baino etxe bizitzen, osea, klandestina. Etxe partikularretan daula. Partikularretan daula. Eta orduan, ba, bueno, pentsatzen da, esaten, ni iruran bizi, iruran ondo-ondoan. Eta ni guain ondoan, ja, baino, bueno, esan, bueno, banitxia, orduan ere, Ez zin esan, eta ondoan. Eta orduan, ba, joan itzen. Lana ondien zen duten, ez? Ikastolan sorrera hortan, ba, ikastolan sorrera, zaila, zergatik denak, bueno, hori antolatzen nahi duzirenak, ba, bai gure alde ziren, baina gero beste batzu bat zeuden orduan ere politika, ba, ez zutena nahi ikastolik sortzea. Eta hori eginun aurka, eta bueno, hor pasa eginun nahiko, zera, ez niko hori dena kontatzea, zatik, bilar arte hori nintzaketa. Bai, hor abentura asko izango dituzue, baina bizitzak etapa asko ditu, dai, eta handoan egin kakasle bai, baina gero Bartzelonara juntzen jaten bizitzera. Bueno, Bartzelona jun baino leno, izan un aukera Tolosan, irikizun udaletxeak ikastola bat, panaderia La Villa edo hortxe gainean, ez? Plaza, sarrerako plaza hortan. Gorriti plaza. Eta hor egon itzan baita ere urte bakarren bat, eta hor duen, ba, aukera izan genduen, ba, Barcelona, aurrena Cambrilsea eta gero Barcelona juteko, oseak Katalunia aldea juteko. Jatetxe bat irekizu zure senara eta zure antzinean. Eta ni berarekin, noski. Zergatik hemen Tolosan ere bitartean, ba, beha hitu zan hemen. Zehar. Eta nola, erritakasle bat horre jatetxe baten lanen da aldaketa ez zan, errasi izango, eta baina hemen dik Barcelona jutea, eta... Ba, ez da, gaztea zea, eta etzea konturatzen ere, ez, ze nik, bueno, konturatu behi, baino... Zatu tegin Bartzelona? Ba, Bartzelona junitzen ean izango nituen, ba, hogei eta... Hamar bat urte. Hogeita hamar bat urte. Bai, hogeita hamar bat urte. Bai, zergatik, bizarrenak hemen jaio zira. Bai, zamaron iruz hemen ama bai, zea. Hori da, hori da. Bizarrenak hemen jaio esan duzu. Bai, bizarrenak. Nahazi, lehenengo urteetan bintzat, Katalunian. Bai, gero ja, ba, txikitan jun ginen ja area. Eta gero, txikia, txikina, oso txikia, jaio zan iruran. Hoi, Barcelona, Barcelona, barkatu. Ez, iruan, Barcelona, no, barkatu. Eta gero ja, ba, Barcelonatik an, irura etorri ginen berriro. Irurara bueltatu zinaten. Okasioa izan gendunean berriro, ba, honea etorri ginen. Eta irurara bueltatu eta iruran ere saltxan jarraitu zen nuen, eta lehenengo kultur batzorden ibil zinen bai. Lanen 1981 urte hartan. Bai. Hola, pixkate, perspektiba atzera begiratuta, nola zeon irura, 1981 urte hartan? Bueno, ba, Jesus. Oain di, oso ezberdina, ez, oain perspektiba atik. Oso desberdina, bai. Baina, bueno, nola irurakoa edo beti irurakoa sentitu nahi zen, ba, hain pozik berriro herria eltatzea, ba, nik uste gogoak hartu nula, eta bueno, kulturaldetik hasi nintzen lanean, eta hasi nintzen, gero handi lau urtea, ba, alkatea aukeratzen nintzen. Alkatea izan, herriko alkate, aurreneko emakumea gainea. Irurako lehenengo emakumea alkate gisa, 1985 urte hartan. Hori da. Nora hartu zenun ardura hori? Hora, hauteskunde zerrendan sartzeko ba, ardura hori. Horrere, esaten dizuzan bezala. Ba, bueno, aizu zergatik ez, eta bueno, neonik ere esan nun, bueno, ba, hemen salsa guztietan sartutan agota, ja, bat gehiagon gati, ze gertatuko da, ba. Baina, ze erronka zer dituen zuk, ez alkate sartu zinean, alkate gisa, hauteskundek irabazita lortuztuna alkate postu hori, eta ze erronka zen uzkan, zen ez nuzuk, herriako, ba, irurako. Herriako nahi nun, lehenengo, denan alkatea izatea, herri osoaren alkatea izatea. Eta gero ez izatea denan gainetikan eta hain dugonuna, baizik eta herrian zerbitzurako lan egitea.
Eta laro, eta ama bostetik 2011 ara izan zinean alkate erraz esaten da. Urte asko, arazo asko izango zinean alkate gisa, lan asko. Horrere bai, horrere beste... Eta iruren bilakera bat ikusiko zen unez. Beste urte bete behar dut, hori den esplikatzen. Beste urte bete, hori beste batak utzen. Orduan, ze zure jubilatu bizitza eta jubilatu negunero betasuna hitz egiteko ekar zaitugu ona. Alkate gisa izan zinean bitartean dantza irakasle ere, bai. Bai, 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 eta hoa indikane jarraitzen dut. Oain txiki-txikiki, leheno elduxegoak ere bai, baina oain txiki-txikiki. Zergatik, badakizu, urteak ere ez dute barkatzen, eta nik aine salto eta gehi oiten dituzte bai besteak. Bueno, errepasu dugu zure bizitza hola azkar batean, indugu errepasu azkar bat, ez zegoen horretxe ezan errepasu hori egitea, baina, bueno, jubilatuen egun horretasunez hitz egiteko pixka eroso, jarriko hor sofa hori ikusten duzu. Oazten sofa horta, hortxe hartuko du lekue. Nahi duzun bezala. Eta hitz egingo du, hortxe, esi zaitez. Bale, ba. Jubilatu eta pentsiodunen egunerokotasuna. Askotan jubilatu eta pentsiodunak azken aldin protestatzen dagoela ikusten ditugu. Bai. Ez da gertzen arrazoiak badazko azte ez, protesta egiteko. Bai, bai, hori ez. Bai. Nik sartu nintzanean jubilatuta iruran, pentsatu nun, ba, jubilatuak, kartak, bingoa, zehoi bakarrik, horrekin ez zala betetzen ere jubilazioko zea hori ez. Eta hor dun, udaletxean bai, ja amasei urtean ikasi nun dena, baina horretaz ez nekin ze asko. Zergatik beti jubilazioa ikusten dezu, hori da, hori da, hori da, ez ez ez, hori berdin, hori egia da, berdin dena idin ikusten, ergazatzen zaigula. Nik urruti ikusten, egia esateko nerea, eh? Ba, oa indikan ere, ala, oi, Jesus bendito. Oa indikan ere, ba, oi, jubilatuta ere, irutxez izaiten bestea bai jubilatu ziala, baina ni ez dakit, nengoen hor, ez dakit, ez jubilatu ezea, baina bueno. Nik gauza desango, ez duen gidoian jartzen dut galdera baten, ea jubilatua zean. Ea jubilatu edo eta erretiratua zean. Bai. Ze adinez agian bai, baina jubilatu bai, baina erretiratua bueno, esango nuke. Eta hor duen horregatik esatea izut, irurako jubilatuen lehendakaria bakarrik, o presidentea bakarrik ez, baizik eta baita ere sartu nintzen Donostiko agijupentseko juntan. Uh-huh. Eta han, Gipuzkoa osoko biltzen gela junta horretan, eta hor duen pixka bat horrik hasi nuen, ba, nola zijoan jubilatuen mundu hau, eta bueno. Ez du jubilatu elkarten gauza asko egiten dituzue, aipatu dituzut hasi, bueno, bai, protestatan izatela. Bai, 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 protestatan, bai, bai, bai. Hori bakarrik ez, zu ikulako jubilatu elkarten, lehendakari izateaz gain, klasik ematen bai, duzu, jubilatu memoria lantzeko. Memoria lantzeko. Beharrezkoa da, jubilatu memoria, memoria bai, lantzeko. Bai, bai, bai. Nik uste gazte xe hori ez liukela kalde. Nik uste behar beharrezkoa, ez da klase horiek ematea presixo, baina bai, beti jubilatuak euki behar du bere burua, ba, lanean eta kontuatzeko ba, bestela hori... Da, nolako dira klase? Geldi, memorikoa, ba, memorikoa ba, lehenoko garaiko gauza berritzea eta bar, ba, egiten ditugu denetati ditaketak. Irakurri mini pinasko, zergatik irakurketa gero etxean ere, ba, edo zein gauz irakurtzeko eta hori oso ondotortzen data. Irakurketak, buruketak, buruketak, osea, arimetika. Oain irakasle gisa, oain. Bai, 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 bai. Zean, eta gero errepasatu dena. Dena, ba, Euskal Herriko egoera, baita ere, ba, deak ikasi dutena, espainikoa, eta ez dakiz ere, eta bueno, hori dena ere itxiten dugu, ez? Jubilatu eta pentsiunek edadeko jende horrek, klase ikartzen, nolako harrera izaten dute? Ba, ona, ona. Bai, batzuk ez dira hausartzen etortzea, eh? Zergatik, deak, ahi, noski leheno ikasi duten astuta, eta badakizu, eta beste batzu berriz, ba, ja, badakite horren behizte, horrean akusten duena, eta esaten dute, bueno, ba, gu horrea ezkera jungo, ez. Baina nik uste, baita ere gero egiten ditugu baita ere... Pues, amar nori jendezute, baina hori bakarrik ez dut egin, ez? Bueno, hor bertan ere esan nahi dizut, baita ere egiten dugu denbora pasak, eta jolasteko gauzak, eta barrez. Eta gero hor, baita ere, jartzen ditugu hitzaldiak, pixka bat, hori ere sentimenduan aldetik, zean aldetik, osasun aldetik, eta, bueno, mila gauza, ateratzen den gaia, horretaz aitzen gera, ez?
Hor, jubilatzen denen jendea, hor, adaptazio prozesu bat beharko da, ez da, hor, bizitza guztia lanen ibile, bai, zortzi hor du hogeio. Nik hori esaten nahi nahi zuain, eta juntan Donostian eta hori ari gera esaten. Jendeak nola egokitzen da? Jendea prestatu, ikastaro batzuk prestatzeko, ikastaro haitzen duen ia, Jesus, oin jungarra deuzeara. Ematen dut. Bai, baina ez, da, bai, itzaldi batzuk, edo pixka bat, kontuatzen juteko, biharko egunean, nola jokatu behar dezu, no ze izango zean, edo... Emakumean ikuste errexago iten dela, gizonezkoa ibiltzen da galdugo, ez dakizeatik. Galdugo, niko hain etxea, oi erretiatu eta nizein behait, etxean sartuta, ez da pentsature, kalean egun guztin, eta hor kostatzen zaie batzu ibiltzen. Hor, irurogeita bosturtekin jubilatzen da jendea, lege ez behintzat, adina proposa irutzeltzeko jubilatzeko? Leheno xigo igual, leheno xigo igual, zebatetan, nahiz eta bizitza luzatzen di joan, gero, jakin behar da nola biziko dituzun azkeneko urte horiek, ez? Horregatik, guk zartzaro aktibo baten alde goaz. Aktibo aldia, jubilatu eta pentsidunak, gaur egun? Bai, bai, zergatik, ja, hasi dira gurpilo hortan sartzen, bueno, guk nahi degun, zehar, mugimendu hortan edo, ez? Eta, bai, nik uste, haidia. Aipatu zu batzuk apuntatzen dira, klasen eta taula. Bai, hor badaude batzu ja, larogeita bostetik gorakoak, eta larogeita marretik gorakoak ere badazukagu. Esan behar dut, irura herri gaztenetakoa, gaztena ez bada. Eta oso jubilatu gutxikin ari gehala gelditzen. Ba, goaz, gehienak, ai, horrek ematen du bildurra. Baina, hori, lehengoak eta oain datozinak ondoren, desberdintasuna handia dago. Zer desberdintasun ikusten dut? Ba, kulturaldetik, egoeraldetik, beste erabatea bizitu dira. Nik ezin dut hori esan, zatik, nik izan dut hori dena ez, baina bai ikusten dutela, orain ja beste erabat dutela jubilazioa hartzeko. Eta orain, ez bakarrik iruran, toki guztietan, kostatzen zaigu jende gazte hori, jubilatu berri hori ekartzea gure gain. Zutzeko sorpresa batea badukagu hemen prestatuta, hor pantalla ikusten ez du ez, hor pantalla horretan bideotxo bat ikusiko edo, zutzeko sorpresa bat. Jesus. Oantxe, ikustez dagoen. Egunak hogeita lau ordu beharrean, hogeita malau baleuzka, zertarako erabiliko zenituzke? Ez da guztal ez du, bideoko hori. Nire txikia. Zure txikia alda hori. Txikiena ez? Nire txikia eta txikina, bai, horregatik, etxeko txikina, beti izango da. Zure semea, ez, jonkotzon, asko... Bul. Bul bezala hausia, esan? Ja, ni honek ere bul deitzei honetan. Zure bul deitzea lehozo. Galdera gota izu, entzun dezu ez, egunak hogeita lau ordu izan behar, hogeita amalau izango balitu, ega zertarako, erabili gozun dituzke. Zer esango diozu? Berdin, berdin, baino gauzkeiago egingo nituke. Lehen ere ipatu dugu hiru semea dauzkazula, nolako harramana daukazu semeekin? Oso ona. Oso nahi irurakin, eta irua nahian artean, behak ere bai, hori bai, niretza pozgarria da, bai bai. Amonare bazea, amonare bai, lau bilobare baditut, eta hori da, bueno, niretzako, ja, bai, oso pozgarria eta zoragarria, zergati dira, lau bak, zein baino zein maitagarria. Gaur egun ez alda, aitona amona hilangi ez aldi esigitzen, jendeak, gurasoak? Nei minipin ez diesikitu. Nik hori aitortu behar dut. Baina nire ingurun batzu badaude, bai, asko egiten dutenak. Eta gainea, batzutan sentitzen dira, ezin direla iritsi, behan atzetik ibiltzeko, eta ez diala dina, zergatik urte de xente, eta zean. Beste batzu berriz oso guztu egiten dute. Horre ere, bakizu, eta gainea, norbei ateratze bat zaio. Errexako maten da, esaten badizu da zuen etxean, venga, uki behitzezu miste hortu ez dakit, eta unerokotasun horri horrek aspertu iten ditu. Jongo zonekin galdera bat gota dizu, baina ez tabakarra, beste galdera bat ere gota zizun, hau zaila hau agian, osea... Ui, ama, ez ezer esan, hau dekau. Ikustez dagoen, jongo zonen, bigarren galdera. Nondik ateratzen duzu miste energia? Zerk motibatzen zaitu? Ba, zurekin ez askotan nahi zioten, zergatik askotan alde batetik zu tani bestetik ibiltzeka, baina ikusten dezu zeiteten jan, ondo eta lo asko batzutan.
Hori da, orduan ez, truko, ja, ondo janezko eta ondo loinezko, energia, badukazu. Zuk egin ikendu zuzen goza guztitako. Bai. Orduan beste aitona monek ez, gomendio hori mugarko jo, ez? Bai, beste aitona monak ere izango dute. Eta gero osasun aldetikan ere, ba, orain arte ba, oso ona izan dut eta oso ona daukat, naiz eta bain hankatxo honek ematen dite latakin, baina bai, bai, eskerrak emendu. Jandalo esan dugu, jateko aukeran jarrizko, ze aukeratuko zenuk ez, zena zure platerik dugukena? Ui, bat aukera... Ez da aukeo aukeran, eskatu... Ez, bat aukeratzekotan ni jatea gustatzen zait. Eatea ez, urakin nahikoa dut, baina jatea edo zein gauz ondo jarrita baldin badago, berdin zait, arroz prejitu bajarri, edo txuletiko bena, edo arrainiko bena. Dena niretzat ona da. Jon Gotzonek, di bul bezala ezaguna hoa, Euskal Herri guztien ezaguna egin da, lan pila bat egiten du. Nola bizi duzuzuk, ez dakit, bere fama, esan barro, bai, famatu da? Bai, zergatik. Edo zinek initzeiten astezea, eta aizu bul, ez dakit zer, bul baki zer, eta gero, ah, bulen ama ementzea, bai. Behai ere esaten mendi, nire semea dala, baina, baina ez dakit behan famaiko indik. Ea, ikusu zagun, Jon Gotzonen. Ba, Bartzelonan dugu. Oen Bartzelonan. Bartzelonan jundago, han nire badu, bi eguneko lana edo, eta bai, abil... Guk arrapatu genuen, tartetxo bat... Gelditu gabe, bai. Guk tartetxo bat kendu genuen, eta hirugarren galdera bat ere gota zigun. Ba, gaur esan nion ian kotxean ekartzeko zatiten ez, ama, zer di goizetinoa, aldein du behatzitako, behatziterditan edo txetik. Eta, klaro, ezin inoen ekarri. Eta... Baina ez da, itzerdi bat ere esan. Sekretua ondo gorda izu. Konponduko enikoi. Ikustu zagoen, hirugarren galdera. 1940 jaio ordez, 1980 jaiota, zertan aldatuko zen zure bizitza? 40 urte, ondoren jaio bazina. 40 urte gutxiko eukiko banitu bain, baina saltoka bain dikibiliko nintzake. Oine bakibu, saltoka ibiltzen zara, herriko festetan, eh? Bai, herriko festetan eretzako dira, bueno, diran gauzika hundiena jaietan. Baina, bueno, ba, nik uste, ez dakipan, ni arronago egin dituten gauzakin, eta nik uste, hombre, gauz batzuk aldatuko nituke, baina nik uste gehienak holaixe jarraituko nukela, eh? Eta gainea, hiru semeak eukita, eh? Ez den nahi hoi egaltzea. Oso ondo. Zeratik, bul galduko nuke, baina labur. Besteak beste. Aipatu dugu, jubilatu elkarten egiten duzun lana, azture bizitzen egin zen una, baina hori bakarrik ez duzu egiten, abesture bai, herriko abes batzaren abestun duzu. Bai. Horrek ez zelan ematen du. Bueno, herriko abes batza baino gehiago da, bueno, bai, herrikoa da, baino egin dugu, hasikin jan jubilatua pixka bat abesten eta baita ere memoriko zeoitan eta bar, memoriko ikastaroitan. Eta gero, ba, pixka bat hola irura kantari edo lasmoa gendura, ba, hasikin jan, eta zergatik ez dugu beste zeo zer egiten. Eta hor dut, bai alkatea irurakoak, bai beste musikan da gustatzen zaien nahi, ba, iruran badago kantan eta asko ibiltzen zena, beste abes batzatan eta hola. Eta ua esan ginen eta baietz eta beha zuzendari jarri zen. Eta beste bat musika dena antolatzei duguna badaukagu baita ere anotako bat. Irurako abaliz bezala, sentitzen da. Eta gero, ba, 25 edo 28 ibiltzen gera, eta bai, abes batzatan. Eguzki goxo dugu, bai. Zenbat ensaio egiten dituzue, zenbat paskaritana? Ba, bueno, urtean zehar, astean behin, baina harrimatzen direnean egoarrik, kulturastea, San Migueletako herriko jaiak, eta hola zeo zerren berezia, ba, orduan astean bi eta hiru aldiz igual. Bai, aste honetan ere, gelditu gabe, gabiltza zergatik, atzo pasazan bira iruratikan, eta han ere... Hor ere ikusi zaitugu ez, pentsio ginen aldarrik apenean, jubilatuen egunerokotasun hau betzen aldarrik apenetan, ze aldarrik apen daukaztu ez duek? Ba, gure aldarrik apenak dira, ba, oi, lehenengo gure eskubideai errespetatzea. Eta gero, pentsio aldetikan, ba, ez murriztea, zeatik, lehenoko 0,5 euneko horrekin, ba, bueno, parra egitea zela ikuste gendun, denok. Eta gero baita ere, alargunakin ere,
ba, sena, bere senarrak izan zuen. Agian ez, emakumezkoen kaso, agian larriago izan dut, eh? Hoi da, larrigoa dela, zergatik handaukate eguneko irurogeia edo irurogeita. Oain, eskatzen dugu gutxinez, larogeia edo, bueno, a ber... Eta protestatan jende asko elkartzen dara esango bai, nuketan. Bai, alde hortatik erantzun honen izaten bai, izate. Oaren dala urte beteo arte edo jendea onbiztetan muitzen, baina hasi ginean ja, orain, bueno, astero eta... eta, bueno, Donostialdean, Bilboaldean eta hirioitan oindik jende gehiago biltzen da, bai. Hor pentsio duen aldarrikapena batetik, bestela, irurako ikuspegitik, Tolosaldeko ikuspegitik, ze behar dauzkazu, jubilatuta pentsio duenek, Tolosaldean, hola, gainerakoan? Gainerakoan, bueno, guk irura minipin esango dizut eta berbesteak ere sartzen dian. Gaude baita ere sartuta irura lagunkoia deitzen diegu, Euskadi lagunkoiaren proiektuan. Eta hori da, ba... lagunkoia, behak esaten dut zera, herri amigable bat, herri lagunkoi bat izateko, ez? Eta biharko egunean, ba, herri hori ba, guk hobeto bizitzeko edo jarri medio guzti ba, hori aurrea mateko, ba, esan batean azpiegiturak, etxe bizitzak nola denak antolatuta dauden, denak astentsoreak izateko, zona berdeak, bankuak nahikoak egoteko kalean, etxe hori osasun aldetikan ere berdin, gizarte zerbitzutikan, osea, arlo guztia sartzen ditugu. Behar hori guztik, eta gero, ba, egiten ditugu bilderak, gilean behin baita ere, ba, ikusteko irurantze beharra dagoen, ze ikusi degun ondo, ze gaizki, eta ordun pasion bat egitea joaten gera, ba ber bueno, puntu honetan esango dieu hau eta hau eta hau udaletxea izetik ez dizuet esan irura lagunkoi hau ja alkateakin edo udalakin hobeto esan elkarrekin egina dagoela zergatikan onartu zuten gure lagunkoitasun hori. Eta ordun ba denon artean ni alkate honit, nola egon itzan, ba, sentitzen itzan batzutan, neon kanpotikan protesta bai etortzen zizkizun, baina ez zizkizun etortzen zehat, bida, hau dauka zu gaizki dua ingo zenuke, ja, beste ba. Saiatzen zeate, ez protesta simple egin. Hori da, guk lau oboz gauz esaten dio, beak ikusiko dute lehentasuna, baina ba, lau begiko zortzi, bi baino gehiago ikusten dute, eta nik uste laguntza bezala, eta beak ere alartzen dute. Oso, no, ikusi du bai, geldi atzatela egote, eta jubilatuta pentsio unen... Oain udaran, patxaran, bueno, patxaran, alde hortatik, lagunko jatik lasaiago ongea. Oain hasiko gera berriro, eta baita ere ikastaroak, eta gimnasia, eta, bueno, gainentzuko gauz guztik. Berreze bai, izango zazu saltxa guztetako bere jina. Hasiko gera berri. Ez dakit, ikusi dituzten hortxe, hiru kaja, ireki kaxa da, gure saioaren izena. Dai. Eta orain kaxak irekitzeko garaia iritsi da. Joku bat proposatuko dizuet. Eta aukera indarrazu. Ikusten dituzu, hiru kaja daudela. Bai, ikusten. Txikia, ertaina eta hundia, hundia txikia da ertaina. Dai. Bat aukeratu behar dezu, zein aukeratuko zenuke? Ertaina, erdiko hartuko. Ertaina, hau da, ertaina. Oan ireki ingo dugu, kaja, ireki zazu. Ireki, ireki. Ea barru zer da. Ez da, zerako xagun bat. Ez dut uste, ez dut uste. Hemen dago, galdetegi bat. Test muiko bat, pixkat, ez duri gustatzen zezkiztun gaian ingurun. Orduan jolastiko prest? Denak galtzian. Nire, niri gustatzen zizkitenak, gotxe izkitenak gustatzen. Beste kajatan zer dago, nori beste batak gotxeko. Kaja ertain ementzat, galdetegia. Galdetegia, amar galdera zosatutakoa. Zafa. Test moduko galderaria azkar erantzuteko eta ez duri gustatzen zaizkizun gaian inguruko. Bakigu futbolzalea bazela. Bai, bai, bai. Ez, Barcelona gustatzen zaizu? Bai. Txene, ni txuleta bilatu behar. Gaur jolastuko du gainea, eta nerbioa duko ditute. Ikusta dituzu, Barcelonan partidu. Bai, denak. Denak ikusten dituzu, orduan galdera hauek ez dira, zailak izango zuretzat. Alditu. Agarre txuleta bilatuta, baina hemen zure galdetegia erantzuteko. Lehenengo galdera, Barsaren inguruan. Zenbat Europako kopa ditu, Bartzelonak? Lau edo. Bost. Bost. Bost azkeneko, bai. Lehenengoa... Lau edo bost, bai. Bai, eizke... Ere burua, ja. Real eta Bartzelonak, azkena anoetan jokatutako partidua, nola bukatu zen? Ados bilak, empate. Empate, jokatu zen. Binakoarekin? Bai.
edo bat eta bi bukatu zen. Irabazi nantu benoi. Barcelona girazun. Irabazi bai. Bat eta bi. Messi gainea zan eta zea bai bai bat eta. Oi, ze gaizki nagon. Ama, guai, jarri nahi nervioza. Oain arte lasain lasai honeiz eta gehiago alterak esatik dezuenean. Ma... Porzentajea behar dugu, egunekoa behar dugu. Zenbat aitxan amonek zaintzen dituzte berein bilobak egunero. Egunero zenbat? Porzentaia. Bai, Gipuzkoako datu daukanik. Zenbat esango zenuk ez duk zure ingurua behar dugu? Ba, nire ingurua ikusita, ba, berroi eta marretik iruro gila bai. O, eguneko hogeita iruk zaintzen duen dute egunero, laur dena baino. Ah, bueno, egunero. Egunero, egunero. Ah, ah, bueno, nik ez zean nahi naiz, eh, umeak. Ba. Ikastola eman, ze eman, baina besterik gabe. Eguneko hogeita iruak zentzen hemen ditu. Urze gaizki egin izan. Esan dugu hemen hirurogeita bost urterekin legez jubilatzen dela jendea. Alemanin, zer bat urterekin jubilatzen da jendea? Hirurogeiekin edo ez aldan. Hirurogeirekin jubilatu daiteke, baina daiteke. Baina legez hirurogeita bostekin. Bai, baina hirurogeiekin dauko zeatea. Batzuk hirurogeita bostekin, bestik hirurogeirekin. Bueno, bai. Oain dara gutxe jubilatu da, beste bat gaztego. Imanol Agirretxe, Realeko jokalaria ez dandana. Bai. Zerbat urterekin jubilatu da? Hogeita ma... lau. Hogeita maikarekin jubilatu da. Beste inorraino gaztea da. Aizu beti futbola zehatzen eta oain hau dekau. Hau urrengo erratxa da. Bai, bai, bai. Tolosaldean, zenbat herri daude? Hogeita zortzi. Oida, hogeita zortzi kanala. Iztena horti dator, esan dituz? Ez, ba, zera, udaletxean egon itzanean, ba... Hogeita zortzi udalerri da, eh? Orduan, eske honbizte errepikatu, errepikatu. Irurarekin lotutako galdera, kilometroa festa, iruran ospatu zen duela, zer bat urte, zer urtetan ospatu zen? Laro gitan ez zortzi. 2008an. Oi, ama, laro gitan. Duela amar urte. Rojo naiz ni, bai, duela amar. Zua alkate zinela. Oi, ba, bai, 2008an. Gaur egun, irurak, zenbat biztanle dauzka? 1800 ez da iristen. Oso, ondo, 1785 daukanik datu da, bai, 1800 eskaz. Herri asko azira, demora gutxin. Bai, bai. Ba, nik sartu nintzanean, 16 urte lehenago nintzanean zean, alkate, 700 ginean. Eta bikoitza jo gehiago, egun. 750 gizonezko eta 750 emakumea. Eta gero, handik 16 urtean, iatera nintzania, ja, 1600 edo, bagina, 1500 da piko, 600. Jubilatuek asko paseatzea omen duzute. Iruran, ez dakit iruratik anoeta paseatzeko itxura badukazun, zenbat metro daude? Irurako plazatik anoetako plazara? Iruratik anoetan ni oso gutxi. Zeratik paseo egiten dugu, ibaian ondoanan iriki ginen paseoa, eta bestela, distantzia ba, kilometron bat hola. Ah, 800 metro, ia kilometro bat. Ondo. Nire etxetik, klaro, gorago dago. Oso ondo. Eta azkenekoa, irura, azte urtetan sortu zen, udalerri gisa, azte urtetan eratu zen. Jau, jo, ire banekin ba, baina. Historiako galdera. Mila, bai, mila. 800 da. 800 da iruro geita... Eta berro geita bostean. Sortu zen irurak udalerri. Bai, bai, bai. Zati leheno zegoen Tolosa, Bilabona, dena, Amasar, hobeto esan. Hoi da. Eta gero, zehatu zen. Tolosarekin lotura zuen eta bere buru jabetza edo independentzia. Jabetza hartu zuen. 1800 da 40 bostean. Lortu zuen. Marimi hau izan da galdetegia, testean ez, agian galde batzuk. Kosta zaizkigu, urrekoan beste kaja bat aukeratu beharko dugu. Ui, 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 ui. Baina, harrituta nago Bartzelonakin zantik, dena ez, zergatik bida, ez dakit, baina, ama, nola zehatu zaiten? Gelditu nahi, blokeada, blokeada, bez? Memoria ariketak utzi dugu daran eta hoain, bez? Oan, ugazkenan berriz, berrezkuratu ez. Marimi, eskerrik asko nahi tortzea datik, pixkan zuen egun erakotasuna azaltzea datik. Zuei di, mila esker, eta badakizuten unagoen eta berriz ere guztu etorriko nahi. Hau si, izan da, aste honetako ireki kasak eman duena, jubilatu eta pentsiodunen egunerokotasuna ezagutu dugu, horrengo astean berriz ere hemen izango geha, beste gai bat lantzeko asmotan.